La comunicación es un derecho de todas las personas, comunidades y pueblos. Gaur egun ordea, etengabe urratzen dute eskubide hori, bai informazioa lortzeari, bai informazioa sortzeari dagokionez. Así, la comunicación como proceso democrático, popular y participativo, promotora de cambios y denuncia social, ha quedado relegada a las iniciativas de comunicación popular que ha creado la ciudadanía. Tantaka está siendo impulsada por las organizaciones Mugarik Gabe, Euskadi Kuba y Paz con Dignidad. Euskal Herriko kolektibo eta herri mugimenduen aniztasuna eta haien borrokak ezagutzeko komunikazio tresna bat izango da. Tantaka internazionalismoa da, herrien arteko elkartasuna sustatzen du, opresio ezberdinen arteko lotura bilatuz eta agenda ezberdinen arteko artikulazioa sendotuz. Tantaka feminismoa da, oinarrizko ikuspegi estrategikoa eta gure imaginario askatzaileak bideratzeko proposamena, gizon eta emakumen arteko desberdintasunak deseustatzeko. Tantaka aniztasuna da, protagonistak pertsona anitzak izango dira, kultura arteko ikuspegia antipatriarkal batetik abiatuz. Tantaka es sostenibilidad, pone la vida en el centro desde el respeto al medio ambiente. Tantaka Televista, informatzearen beharran sinesten dugulako jaio da. Eta horretarako, albisten analisi kritiko, eztabaidak, kronikak, elkarrizketak, erreportaiak, eta humore eta ironia pizka bat erabiliko ditugu. Y porque la información sirve para formar una ciudadanía con conciencia crítica, como paso previo a la movilización para transformar la sociedad en la que vivimos. Si Tantaka TV crece, será gracias a ti, por seguirnos en las redes y visitar nuestra página web. Es en Tantaka, internet bidezko telebista bat izango da, eta zure likes horrietatik elikatuko da. Ah, eta Tantakako laguntzaile egin zaitezke bideoak editatzen, grabatzen edo bidoiak idazten gurekin batera. Sentipensares, ojo con los medios, itxetapitz, la claqueta, el kaleidoskopio, egun bakoitzean programa berri bat, balduko dituzu? Bakarrik falta zaizu, www.tantaka.tv web horrian sartzea eta zure sare sozialetan @tantakatv izenarekin gubilatzea.